Gogondio zeukaten Kataluniako idebizatzaleek kalera itzultzeko. Kalera, elkarrer, daelako haien inguru naturala. Horrela izan da azkeneko urte hauetan, prozesu independentzia zalea martxan hasi zenetik, kaleak izan dira indarrak ustaldia eta gaur ere hori bilatu du ANZ-ek. Bazemakiten demora pixka bat manifestazioak haundiak ingabe, alde batetik ez zuen lagutzen alderdi idebizatzaleen arteko giro txarrak, eta beste aldetik, logikoan bezala, tolergaren bezala, COVID-ak ere eragin haundia izan du. COVID-a jotzen ari denean, da izenean oso zaila dako kezkatzea pankartez edo elastikoez. Segurazki gaur antolatzaileek espero zuten baino jende gehiago bildu da, ez da bildu noski gari baten biltzen zen jendetza, giro ez da olako hortarako lehen eman dituen bi arrazoi horregatik, baina garbi dauna da gaur mezua oso indartsua izan dela. Alde batetik berriro jarri gara martxan, ia da bigarren aldi baten abia da izan liteke hau, mezu garbia Espainiako gobernuari martxan segitzen dugu eta borrokan segitzen dugu, hori da ANZ-ek eman duen mezua gaur goizean ere Omniunek bere ekitaldian eman duena, hori garbia da, eta bezaldetik beste mezu, batasun mezu bat, beti izan dena ikur bat indibizatzaleen txako, azken ukurtagoetan ez aurrela, batasun mezu bat Kataluniako alderdi politiko nauziei, bai Eskerrari eta bai Jusi. Kaleko herritarren egoera eta langiroa eta batasun giro asko zobea da alderdi politikoen arteko egituretak artean dauna baino, eta jendearen eskara argia da, batasuna itzuli beharra dago, batasuna delako, modu bakarra, helburuak lortzeko.